Kaixo ongi etorriak gure folklorearen saio berri batera, eta gaur TikTok eta beste sare sozial batzuz zitzaingo dugu Elenerekin. Kaixo, Elene? Kaixo, arratsaldeon. Bueno, zu nik pertsonalki ezagutzen zaitut, bueno, ezagutzen, jakin dut zure berri TikToken aritzen zelako. Denok entzun dugu TikToki buruz, baina nola esplikatuko zenuken zer dan TikTok? Boa, nire ustez da, nire sare sozial guztoko nantako bat da Twitterrekin batea. Zene ustez da, ezke, da, oso dinamikoa, ze diabla bideo motxak, oso dentretenik garriak, eta danetik, ezke, benetan, ezke, eusir gauza imaginatzen desuna, TikToken dago, fijo, fijo, orduan, ez ez gustatzen hau, eta beti da kasu zerbait, igual Twitterren momentu baten zure, zure timeline edo denbora lerroa ja bukautea, TikToken beti da kasu zer ikusi, eta nik uste algoritmoa nahiko txukuna dela batzutan erakusten zuri interesezkizun gauzak. Eta hola, urdin zango nuke dela sozare sozial azkarra, dinamikoa, entretenik garrila, eta zabala, gehien bat zabala. Eske galdera interesgarri irutzen zait. Zen jende askok, oza, TikToki buruz entzun entzuten da, baina askok agian ez dute pues, hartu denbora ezagutzeko edo dana dalakoa. Kontatu nola iritsi zinen TikToken gauzak egitera? Ba, nik uste jende asko bezala konfinamenduan sortu nola kontua, 40 aldian, 2020an. Ta zein nintzen zen, nireko herriako batek sortu zuen kontua, eta hasi zen igotzen bere TikTokak Instagramean. Eta gero esan zuen, ja ez dut Instagrameko, ikusi nahi badituzue, TikToken jarraitu. Zanun, benga, bale, TikTok sortukoet, bere bideok ikusteko. Zein iberes nintzen, pentsatzen una, TikTok umiak dantzan bakarrik zala, jendea dantzatzen daula, orduan bate erakartzen. Ze leheno musikal izan, dani roio hori ba, etzan dira roioa. Eta gero ezkarra honunian, azien zan ikusten bere bideoak, eta nire parati, eta ba, ikusten un danetik zeola, kriston zare sozial zabala zala, oz ezket danetik eta kasu dantza, baina da kasu artia, humoria, artearitza nahi zundana. Eta orduan zan, menga, animal monesta zozeko, ze nik leheno bain bainen aspaldi. Iten ditun bideoak, eta ikusten nola antzeko azalola bideo motxak, nola, eta zan nomen gaba animo egon ez. Eta zin itzan, eta pues, gaur arte guztu hartu nion, eta mintxe. Zer da, TikToken gehien gustatzen zaizun edukia edo nolakoa da? Ze edukik erakartzen zaitu gehien zuri pertsonalki? Ne guztetzen zaitu asko humoria, humorezko bideoak daula, eta ebai janaia. Errezetak eta horakoak. Eta bideoak jeneak deitunak igual gomendatzen ba, pelikulak, telesaiak, delako gauzak ebai, horiek ebai asko kurtzatzen zizkit. Zango nuke iru horiek, dialan nire guztokonak. TikToken astentzea, zure lagun batengatik eta nola iristen zen, claro, TikToken astea gauza bada eta euskal komunitatea topatzea askotan beste gauza bada. Nola juntzan prozesu hori? Sortu zenunetik erresa euskal komunitatea topatzea TikToken. A ber, ni ia hasieran ere ni gazteleraz bideoa gazteleraz egiten dituen. Ta gero behin egun batean nahi uniko bat euskeraz ta ba euskeraz egon nun, esanun ba igual du zoin hori ikusten total ne ustez bideoaia da. Te ikusi nuen ba jende asko ikusi zula, bale? Te ikusi nuen ba zeula euskal komunitate bat, oza, ba zeula jendia behintzat publikoa, oza, ne zula ba kontsumitu euskera, euskaldun bezala, ba ni bezala, o beste dozin bezala. Baina topatzia sortzen da, bai kostatu zitzaiteen, inplan agertzu zitzaiteen arte nire zuretzat edo nire paratin, bat emate euskeraz bai pasazan den boa, baina guaina behin TikToken zartzen zela eta zautzitu zu, ba, traola Euskal Herria, traola Euskaldunak TikToken, traola Euskaraz, hoietan, ba, gizu Euskaldunak aurkituko dituzula. Orduan, zentzu hortan, ba, izetan agolak bilduta daude hor, baina, klaro, deskubriu arte, ba, traola horiek eta gauza horiek, igual kostatzea izo aurkitzia baten bat Euskaraz sortzen. Bai, porque TikToken da bastante gauza klabea bereziki komunitate egite aldera, traolen erabilera, ez da? Osa, traolen erabilera, eta, klar, agian, osa,
sortzaileak ere ezagutzera eman behar diala, ez nago esaten ez, obviamente. Baina traola da super garrantzitsua, ez? Traolan euskaraz egindako edo zeinek euskaraz egindako edo zer ikusteko aukera eukitzak. Bueno, euskaraz edo segun ze traola erabiltzen duzun, ba, beste kontu bat, baina hori super interesgarria da hortarako. Bago zerbait gustatzen zaizuna beste hizkuntzetan ikusten dezuna eta esaten dezula, joe, ba, gustatuko litzake egotea. Zen, kanalonen helburutako bat baitare da saiatzea erakusten, bon, nik uste torrela dala, interesan itzeko jendea bizi gala euskeraz. Ta orduan, badago zerbait zuri gustatuko litzaizukena, baina por lo que sea, orain arte ez dezuna ikusi euskeraz ikustea edo zerri buruz? Ba, ni zainten bezala, nire gauza guztu konentako bat ikustia TikToken da, janaia, ba, dibidez guztuko ez daiten igual kontu bat, da, diara errezetak, dalako gauzak, euskeraz. Edo igual kontu bat, baina esklusibo dedikauta, ba, telesaiak da, pelikulak eta hola tipo komentatzea eta gomendatzea eta holako eta. Zinik bare nik itetua zen komentatzen, irabazi arte komentatzen, baina nire kontua ez da igual hortan fokatzen bakar, eta nire naiz inungo aditu bat gai hortan, nire naiz pertsona bat ikustitula eta nire iritzi jagotatzen. Hor nire igual bigauza nire ikustetuko ikustetun ikustia. Eta esan dezunarekin, nabaritzen duzu norbait eskinik ezakit gauza horiek ikusten dian, oraindik ez daukat esperientzia asko sortzaile moduan TikToken konturatzeko gauza horietaz. Nabaritzen duzu zerbaitek petatzen dunean, zure zerbaitek petatzen dunean, ea jendea gelditzen dan bestetara edo ez dan gelditzen, hori nabaritzen da. Osa, adibidez, irabazi arte egiten hasten balin bazea, ikusten duzu jendeak gero bestelako eduki bat egiten balin badezu jarraitzen dizun edo bakarrikan gelditzen den irabazi arte ikusten edo? Nik uste, justen ere jarraitzaileak nahiko, zen duen, edukia nahiko zea dan, ez da nasko aldatzen, ez da oso ezberdina, zen nahiko irabazi arte kuantatzen dola daka, eta nahiko bideola, de, nahiko asko joten ez alternatzen urdun. Ez dut uste dakatenik jendia bakarrik gauza bateako gehatzen. Hombre, ongoa jendia ez duen ikusten goazin, irabazi arte horiek ezea, eta ez egin interesatzen bide hori, claro. Baina nik uste, ez dala juten geho jende hori, ez dala gehatzen. Ez dut zakatenik inor bakarrik gehatzeana telesaia komentatzea gati. En plan, nik uste bilakola. Egia da igual, imaginable, nengoa daiztetenean, igual bideo bat komentatzen asko zehatzeu, eta igual bigarren atala komentatzen, ja jende gutxi ikuste gola. Claro. Baina ez dakatela hola jendea gehatzea bakarrik gauza bateatik, ogeo jun, hola. Eta, Adibidez, nik hori hobeto ezagutzen dut Twitchen, eta igual Twitchen bada joera handiagoa komunitatea sortzeko ba, streamer baten inguruan, eta horrela. Errexea da TikToken jendea mantentzea, adibidez, nik irakurriet badagoela jendea esaten dula, jo, eskiz, bali manago egunero gauzak egiten, ba, como que jende askok uzten dio ikusteari edo dana dalakoa. Eta, osea, egunero gauzak egitea lokura bada. Euki ezakezula, montatu ezakezula, baina egunero gauzak egitea azkenean kriston disiplina da puntu batean, ez? Eta hori, ikusten duzu hori? Bai, ezkabertzken egia da, egin bat ikusten duzu, ez ba ezu igual denbo askoan zerbaitigo bedo, eta bat bat inegotza bezu, igual TikTok beak ez duen beste ikustarazten zure bideoa. Zeitzea pertsona oso aktiboa igual zure kontuan. Ez, igual jende gutxi joa iriztezea, eta hola, nire nula etapa bat igual nula investigotzen da, jarretzaia jitsitza ezkiten. Orduan, zementu hortan bai ikuste TikToken, bai izan bertzela pixkatola konstantia mantentzeko, bai, nire ustez pixka bai. Osa, ez da, ez ezu exagera hoge txiko da hola, baina bai irutze zait, ba, auto jendeak esateuna, bai, egunero, ezak zenbat bideo gotze baituzu, ezak egunero goz bideo gotzen, ba, ezken izo gola. Baina, nik uste, bai, badala, konstante izateko, izan berreko sare bat, Bestela, bai, nire uste bai. Bueno, zunor baian zaude, eta zea Euskal Eduki sortzalea. Nola bizi ezu hori? Azkenean, pues Euskal Herritik horren urrun, eta zea TikToken neretzako, ba, Euskal
erreferentetako bat. Ba, berni, bueno, hemen, ba, tope ondo nilaren ere bideoak iten jarraitzet, daura, egia da igual gutxi egot ditutela, ze, demozuan, eski erasmus bat da hor dun gauzak iten dago, taula, baina bai, Madrid joku bai gotzeko, ba, Norvegian inguruko gauzak, ba, tipo, nolako adian klasiak, ba, bidaiak, talako gauzak. Ta, nik uste, dakan alde bueno, txarra edo bezala dala, noan ere dukia Euskaldunentzat daun biderauta. Ta nien Norvegian daun, igual kokapena batik ez dia, hainbeste ez ezkit bideuak aiatzen igual hainbeste Euskaldun ez. Adibidez, nigoen nire parati bideo gehienago asko Norvegiako jendea dira. Orduan, pentsatzen nikoan nire bideuak ez dia hainbeste aiatzen Euskal Herrira. Orduan, zentortan, puntu txarra bina, nik emein duten lagundanak nahizte euskera zaskakin TikToken jarraitu diate. Orduan, bueno, nitan bal. Claro, porque hori, hashtagekin más o menos moitu zaitezke, baina TikToken dago para ti edo zuretzako esaten diego zuretzat esaten diego euskeraz, baina dago sekzio hori zeinan ateratzen dian printzipioz interesatu beharko litzaizkizuken edo suposatzen dan interesatu beharko interesatuko zaizkizun gauzak, ez? Ta orduan hori da modu bastante res bat horra gertza lortzen balin baduzu jendeak zu ezagutzeko eta guzti hori. Bai. Eta badago zerbait hola kurios, ezten, claro, zure lagunek eta jarraitzen bazaituzte, gertatu zaizu zerbait horrekin? A ber, nei, ba, izan diate askotan igual, jarri espitutuluak, tipo, gozatu lertzen, edo itzuli, edo ego baten bat, o inglesez, o gazteleraz, o norvegieraz ez dakitzen, baina, bueno, ta hola, baina, bueno, nik askotan, oza, bate bat jartze beti eruzkin bat, en plan, itzulpena, o traduzion, o lo que sea, ta nire lagun bat da, baina normalen dira entzun ite jot, tipo, itzulpenakin edo azpilan. Baina, ez, bestela dana ondo. Gero, grazioso gaz, igual kontatzetzu ze, Norvegi buruz, eta behaiek, badakite ze horre ondian erekin, o bidaia bat, o lo que sea, eta eruzkian eta jartzezki atet, baina ez du eulertzen, zezatete, nire zezer. Ja, bueno, behaiek hor daude, atope, nirekin, orduan. Ke guai. Neri, superinteresgarria iruditzen zait, azpitituluen kultura. Da, gauza bat, asko eskertzen detena, oso nire iritziz, azpitituluak popularizatzea denontzako da ona, osea, jende lehen esaten zuten hori pixkat ateratzea portal, baina goenkalerekin esaten zuten laguntzen ziela euskaldun berriei pues euskeraz ikasten ta guzti hori da azpitituluek dauzkate funtzio asko ulertzen ez duen jende, bueno, ikasten dabilen jendeak ezagutze gehiago erresago ikustea ba bestelako gauzengatik jarraituko zuluken jendeak ikustea eta guzti hori baino bai egia da badagola kreston joera neri pasatu zait hori egin nun reakzionatu nun vale reakzionatu nion pues satelite bat ateazan los vascos no sé qué los vascos no sé cuántos ez nez goratzen oso ondo ze esatezun baino tontakeriren bat esatezun tanik reakzionatu, erderaz, tanik reakzionatu, bueno, inion, nola esatea? Pegar edo. Olako zerbait, euskeraz. Eta jendea zitzean, ba, bere kontutikan pentsatzet edo ezakit, oso ondo nola, baina jendea zitzean iristen, erdalduna. En plan, traducción, explicación, ez eki, como, ez que ez da zuretzako, o sea, ez da zuretzako, o sea, ya está. Tampoco pasa nada, o sea, si TikToken dago material pila bat, nik ez dut esaten. Ez da jungo pertsona hori igual ingeles bat esaten traducción al español, ez ba, orduan banei ere ez, tío, o sea, ez bak esuzkera ez bat ez listo, ez dakit. Bai, ez dakit. Hori batzutan pixkat latazoa da, baina bueno, bizi gaitezkorrekin. O sea, azkenen hor baita ere da ikastea gauzei garrantzia kentzen edo ezakit, osea ni ez nion ez da erantzun pertsonari, ez borderioagatik, osea ez nion erantzun en plan, pff, vale, osea
okerrago ateatzen zaitzuri erantzuten jartzea, ez erantzuta baino, orduan, pues ya está. Y ya está. Eta ez nion erantzun. Ikusle behak dia, olako jende erantzuteienak, igual, ni bado jendia, bate, igual bate mate jartzen euskinetan, ke ha ditxu, no entiendo, eta beste batek erantzute jo, ha ditxu, tal, tipo. Bai, hori ikusiet, hori ikusiet. Gainera, lehen egon geha komentatzen, eske TikTok da horren zabala, dagola, osea, egon daiteke perfectamente jende euskalduna, osea, euskeraz dakin jendea, erabiltzailean orain dela urte pila batetik, eta inoiz ez ikusi izana euskerazko sortzailerik. Osea, perfectamente, porque hashtagaren oso dependientea da. Hasta cierto punto. Da, hor gertatzen dan beste gauza bada, que, claro, es que TikToken, eta neri hori gustatzen zait bereziki TikToketik, TikToken dago denetariko jendea. O sea, es que dago denetariko jendea, absolutamente denetariko jendea. Horregatik iruditzen zait espazio superinteresgarri bat. Bueno, TikTokek dauka gauza bat, ez dana askotan komentatzen, baina neri superinteresgarri iruditzen zaitena, eta da, dala superinteresgarria irudimena lantzeko. Orduan, azkenean, dia, bueno, orain 10 minutu jarri dute uste, baina da, hori, 10 minutura arteko bideoak, normalean, 10 minutura arteko bideoak, normalean jendeak motzagok ditu, 3 minutu edo gutxiago, normalean. Normalean minutu inguru esango nuke, egititura jendeak. Eta da superinteresgarria, irudimena lantzeko, gainera, rekurso gutxirekin egin daitezke bideoak. Ordan, bueno, nola animatuko zenuke edo zer esango zenukezuk ba jende animatzeko euskal edukia pues ikusi eta sortzera. Ba, nik esango nion, ne gertatu zaitena bezala, zu euskaldun bezala, gustatzen dizu ba euskaraz kontsumitzea, ez? Ba, telesailak edo ba igual zu bizitza euskaraz itezu eta bar, ba ordun ba sarea, ba beste espazio bat da, beste dozin bezala, ba euskaraz tola daiteko. Orduan, nik esango nion, ba, beha interesatzen zaizkion gaiak, eta ja, ba, gazteleraz, o infrantzez, o lo que sea, badakin interesatzen zaizkiola, ba, saiatzea bilatzen, aber badau, euskeraz, eta ez baldin badau, ba, beha kitia, edo ja baldin badau, eta gustatzen zaio, eta nahiko zun zaiau, eta parte izan, ba, eba egitia, ba, beste eusin izkuntzatean, edo beste eusin modura ingo zun bezala. Hora, xe, nahi hori bertotzea, den gutxe gora, bera, ja ikusen unian, tipo, da, ni berez, euskeraz nahetin, eta badala publiko bat euskerantzat, ba, ni nahizen bezala publikoa euskerantzat, orduan, ja, kontrolatzen zanean, ba, ze, claro, normalien igual zuke zezu ikusten jendia sareetan daula euskeraz iten, ez, igual zezu ikusten streamer bat euskeraz iten, jolazten Fortniteen, edo youtuber bat euskeraz iten, orduan, igual zezu planteatzen aukera hori, ez, baina, hori, azuk euskaldun bezala, zatezu, bai, ba, nahet, ba, bilau, eta ez baldin badau, basukin, eta hori, egitio jende gehiago animakoa, ikusiko dute, badaola, oza, aldala, eta jazta. Neri iruduko litzake super guaia, eta hori da, desiatzen duten gauzetako bat, iristea punto batera, zeinan jendeari aterako zaion, reflexio beharri gabe, osea, naturalki aterako zaion gauzak euskaraz egitea. Hori izango litzateke bastante punto interesgarria. Bai. Eta irutzen zait, TikTokek badaukala erreztasuna horterako zen. Bueno, ba, beste, ba, adibidez Twitchen, ba, ezakit, material gehiago behar dezu agian zehose erditxukuna iteko, ezakit, ez da, TikToken irutzen zait, pues, rekurso gutxirekin gauza honak indaitezke, la ideia dela garrantzitsuna. Eta, eta horrek errezen du pues, gauzak egin alizatea. TikToken dagoen jendeak jakin gure bai, batzutan ezke dozin gauza ala, kutre o dozin tontakei alda biralain. Eta hor duen, TikTokek tresnazko azka aldezu bideoa bertan edita, joak, filtro asko. Hor duen, ideia hona bat baldin, ideia hona bat baldin badakazu, ja, mobil bat eukitzeakin, eta ez da kristun mobila izan behar. Ya está, o sea, aldezu hasi ta ta oso resgaina. Gero sorte kontu ere bada, ez? Gauzak viralizatzen da, ez? Sorte kontu ere ba, baino bai. De hecho, lehen on gehaitz egiten eta esaten nizun, ni orain ikusten duten
asko ikusten duten TikToker bat, da pertsona bat, dijoala kaletikan, ibiltzen, eta abesti bat kantatzen du, eta ez da gehiago, osea, ikusten duzu espaloia, ikusten duzu normalean monumento bat, eta bere hautsa, eta jazta, eta ez dauka gehiago. Eta kreston jende pila juntatzen du bere mobida horretan. Eta gauza bat lehen bueno, komentatut pixka bat, baina ez gehiagi, eta badago harremana euskal TikTokeren artean, osea, ba, zakit, adibidez Twitchen, badaude espazio batzuk zeinean juntatzen den jendea, badago harremana erlazionatzen zate, edo bakoitza bere kontura joa, eta jazta. Bueno, ez, osea, ni balbagoaz bakoitza pixka eta zubola edo, baina eduki aldetik edo, baina nire biz bai ezautuet jendea, nik ezautuet Jokin Kafearen semea, ezautuet Arkakuso, Libetxu, Beretxean egon naiz da bana eta onge alkarrekin, osea, kiten daula, orduan, harremana, bai bada, osea, nik azkenean jende hori ezautuet TikTokatik, bestela segurazki nintu ninoiz. En plan, ezautuko, orduan, bai, bada harremana, eta nire behinka igual, blako, itzete deu, komentatze deu, igual gauzen bat, hola, bain, bai, osea, baki usen gean, eta nire behinka bai itzete deu, hola. Que guai. Ba, eske gauzaik oso garrantzitsuak izaten dira. Osea, nire ustez, da gauza bat oso interesgarri izango zena guretzako da erreferentzialidadea sortzea, erreferentzialidadea ematea pues euskal eduki sortzaile batzui. Horrek egingo luke, oso nire ustez hori da super, super ona komunitatea sortzeko eta jendeak ez... erakartzeko ikusleak ez dakit nola esan. Bakoitza bere kontura ibiltza ondoago, oso ez nago esaten ezetz, baina hori, elkartzean eta kolaborazioak, no seki, kolaborazioak egiten dituzunean, adibidez, pertsona baten jarraitzaileek ezagutzute beste pertsona, eta orduan, dijoa sortzen, sarea dijoa, como, osatzen, eta hori oso guai dago. Ni horren oso fan. Bueno, TikToken nola topa zaitzakegu? Beste sare sozialetan ere bazabiltza? Bai, ni sareetanetan da uste, Twitter, Instagram, TikTok, eta danetan daiz, Elemelons, eta V amaieran. Abildua, Elemelons, V. Horian, sareetan, vale. Elemelons, naiz. Ba, animatzen dut, jende guztia, jarraitzera Elene, Elemelons, V, eta hori, pues, komunitatea egiten jarraitzera. Ale, ba, eskerrik asko Elene, eta ondo izan. Berdin, aio. Agur.